Sentimentu asko dauzkan erekin orain kontatu biharrak. Ez dagin nola zuzenduko iran egin dituzten okerrak. Pazientzitik ez naiz atera jangoikuari eskerrak. Leku askotan jarri dituzte tristura eta negarrak. Lehen amar lagun ginen etxian ta orain hiru bakarrak. Lehen amar lagun ginen etxian ta orain hiru bakarrak. Atentzioa izan zazuten nik esandako hitzakin. Nere bihotzik ez da postutzen dirua eta gauzakin. Ez dakigu noiz jarriko geran konzuelo ta pozakin. Bi zeme hilak, beste bi preso, beste bi nondan ezakin. Milagro ez da ni egotia, cuidado eta kezkakin. Milagro ez da ni egotia, cuidado eta kezkakin. Matxin ez tegitu hartu zaren, baina kantuak eskatzen ditugu eta gero eta bertso gehiago jasotzen ari gara, eh? Bai, oso tradizionalak, ez dakit, ze jendeek hartze duen. Bueno, aurrera jarraituko dugu eta gaurko esperientziarako Uxue Artola konbiatu dugu, ongi etorri. Eskerrik asko. Aralarreko Moxal haragia egiten duzue zuek, ala? Hoi da, bueno, gu Aralarreko izena dator, ba, bueno, Aralarren ibiltzen gehalako, gure baserri ere Aralarreko eremuan kokatuta delako, eta bueno, hortik entxe jarri genuen izena. Amezketan zaudete, Loiri baserrian. Hoi da. Bueno, gaina plateren ikuste hemen Moxal haragia ekarri guela, eta probatzeko behintzat bota beharko dugu plantxa, ea, baina jan alde zuzuk, li? Moxal haragia ez, nik behor haragia bai. Zuk? Nik ez dago rekuerdo behintzat, hasi que probatzeko gogokin. Bueno, entzulari esango diogu, entzue ez direla interferentziak, matxinari dela plantxean zerbait egiten, gukalare Uxue zugan dugu interes gehiago eta konta eguzu, noiztik hasi zara proiektu honetan edo nondik nora sartu zara? Bueno, behorrak egi esan izan die aspalditiken gure baserrin, baina bai pixka bat sumatu dugu, ba bueno, lehen Tolosako arategi batea kentzen ginu zen, eta gure itxi zanetiken, ba bueno, pixka bat nora ezen gelditu ginen, ba bueno, Moxal hoiekin zer egin, eta jo, ba, pena ematen zigun, ba ikustea dena prozesu guztie gure baserrinin, eta gero kanpora joaten ziela. Orduan, ba bueno, pixka bat horri buelta batzuk emanez, esan, jo, zergatik enez ba lehen ohitura baldin bazan, ba hori perreskuratu berriz. Eta horrexegatiken, ba bueno, salmenta zuzenan bidez, ba gure baserrin jaio eta hazi eta ezitze deun Moxal horren haragie, eta bueno, egida, mimoz azten deun hori, ba bueno, gu gauk baserritiken zuzenean bezeroi edo herritarrei eskaintzea. Esan duzu, prozesu guztia zuen baserrin tezuela, nola da Moxal azteko prozesu hori, biskat esplikatik duzu? Bueno, Moxala jaiotzen dan momentutiken, ba, aman esneakin, eta bueno, handik hilabete batzutara, ba, mendin edo larren bilatzen du, ba, belarrakin azitzen da, 8-10 hilabete arte, ja gero hortiken aurrera, larren era bat larren ibiltzen da, baina bai hasten ga pixkanaka, ba bueno, zereal batzukin komplementatzen, ba bueno, pues pixkat haragi hoi sustantzi pixka bat hartzen joteko. Zenbat hilabete behar izaten ditu Moxal batek, ba, zait, jateko moduko egiteko edo horre izango da, ez? Haragiaren xamurtasuna eta zaporearen arteko oreka bilatu nahia. Hoi da, bueno, batzuk badaude oso gutxi, baina bueno, aman errapetiken kendutakon baina hiltegirera ematen dutenak, gu gure kasun haragie pos, pixkat sustantzi gehiago edo trinkotasun pixkat gehiago izateko 15-20 hilabete tarte hortan gutxi gora bera eramaten ditugu hiltegia. Eta zuen Moxal horiek, hiltegia eman aurretiken, aipatu zuen 15 hilabete, 15 hilabete horiek denak mendin daude, Aralarren esango nuke edo... Bai, bueno, garaien arabera,
era bat ezin da mendin aralarren euki, bueno, bere fetxak eta badaudelako, baino bestela, bai, osea, mendin aralarren ez baldin ma, baserriko belarditan, baino era bat kanpon. Eta zereala ematen baldin badieure, kanpon libre aske dabiltzela bertan zelaien bertan ematen diau. Kontsumori dagokionez, duela ez zein beste urte ere gure herrietan ikusten ziren, zaldi arategiak edo zaldi okela saltzen zuten lekuak, gero eta gutxiago daude, ala? Bai, nidakidela Gipuzkoan ezakit bakarren bat edo igual egongo da, baino Mentolosaldean eta gerri mintzet ja ez dago bat ere. Eta zuen salmenta nora bideratzen den duzu orduan? Ez guk zuzenean, ba bueno, bai, baserritiken ja bezeroan gana, ba bueno, ba zenbait aldizkari edo bueno, sare sozialak baliatuta, ba bueno, pixkanaka zabaltzen goaz eta hoize da gure merkatu edo jende hortara iristeko bide bakarra. Planteatu duzu inoiz beste herrialde batzuetan agian ohitura gehiago dago, kulturala dela aipatu lehen ere eta ohitura gehiago dago alako aragia jateko, planteatu duzu inoiz beste merkatu batzuetan sartzea edo zergatik gusten diozu honi? Bueno, gehien bat, bueno, ez dakit buru horkeri pixka da edo, baino bertako arraza bada, osea guk Euskal Herriko mendiko zaldi arrazakin itzen degulan, galtzeko arriskuan egontzan bere garaian, orain naiz ja nahiko errekuperatuta da on, baino ba bueno, nahi deu bertakoa bertan kontsumitzea eta zabaltzea. Jakoba, ez dakit behi da ikuste dizut hamburguesai, ze muzko itxura hartzea zu edo? Itxura ez dakit, usaila eharra intzat. Bueno, ba, esan duzu bertako arraza gala gaina, oire bai notatuko, ez? Arraza desberdinak ekartzea planteatu zu haragitako edo jarraitu nahi duzu bertako gin? Ez, osea, burutik pasaretza iguin, beti ukido arraza hoi eta gure asmo horri ustea da. Oraindik ez gara iritsi probatzea da, baina ze bere izgarri ditu haragi honek edo gero gure balorazio egingo dugu, baina... Bueno, propietate aldetiken, bueno, zenbait nutrizionistakin eta hitz eginda zan, ba, burdin asko du, gantz aldetiken arinagoa da, beste zenbait haragi baino, eta horregatiken esaten dut adibidez, ba, aurrentzako, pertsona helduentzako eta oso kalitatezko haragi edala, ba, propietate horien gatiken, vitamina aldetiken asko, ez dakit, nik jan oso gustoa itet, urte da makizkigu etxenoi konsumitzen, ez da inungo zaik izan, baino bai jendek igual, pixkat, ez dakit, irudikatzen du gehien bat animali mota hortan, bai, ohiture falta lehen aipatu deuna, eta orduan horrek ematen dio pixka bat, atzera pausu bat edo iten du jendek. Baino probatzen dunak, eta lehenengo aldiz probatzen dunak, berriz kontsumitzeko gogoa du. Formatutan lortu dezakegu haragi hau? Bueno, guk mutxala osorik nola, bueno, zatzen deun, ba lote bidez edo bai, gero ja igual pieza batzuk individualki zatzen da, baina ez lote bidez egiten da lan. Ta zuen proiektua nun aurki daiteke edo interesa duenak nora jo beharko luke? Bueno, ba sare sozialetan, ba hoizen Aralarreko ustialeku izenekin, ba hortxe bilatuko ba gure eskaintza eta gure egunerokotasun oire pixka bat zabaltzen saiatzen gea, ba bueno, ba ze ibilbide egiten den urte guztin edo erakusteko. Ba ez egin, Matxin nahi eta bukatu duzu nahin puntual, baina probatzeko denbora ere emango digu. Bai, probatu gau, ez egin edarik eo baukeu nahu probatzeko, baina... Jakobak ba omen dauka, sagardo pixka dekarri do. Sagardoa, edo marmita osoa, ez egin. Zuek, ala ere, denbora gutxi xema, bueno, gutxi, gaur goizeko proiektua dela kontatu diguzu. Etxean, aspaliti dituzuela moxela, baina honetan buru belarri sartzeko autua, orain gutxiko, amen da? Bai, salmenta zuzenakin abendun hasi ginen, eta hoixen, ba, bueno, lau bos, normalean banaketak hilabetean behin edo inditugu gutxi gora bera, eta hoixe, ba, lau bos banaketa inditugu, eta, bueno, horrekin aurra jarraitzeko asmotan, edo, bueno, aber jendek erantzun. Momentuz, jendean erantzuna, zemuzkoa? Bueno, ba, egia esan pixka bat hasierako hau izan da nobedade bezala, edo, bueno, bun haundixia marra izan da, baina, bueno, espero dugu haber aurrerantzean ere, ba, jendeek estimua izatea eiten duen lanai eta ateratzen duen produktuei. Bum, esan dugulako eta esan dugulako nun aurkitu daiteken proiektua, Aralarreko nun aurkitu daiteken, baina ja ez duzu, aurtengo haragirik.
Bukatu bueno, zaizkizue, bukatu zaizkizue. Bai, lehen urteko musialak ja ba, bukatu die, eta baina, bueno, irailen aurrea jarraitzeko pres gaude, eta, bueno, prozesu hortan jarraituko dugu. Hau izan, oso ona, eh? Sekula probatu agara zinen eta... Dai, astoa eta probatu denezken, egin esan musial laragia ez, oso gertu tokatzei gaina, aralarreko musial laragia, eta egin esan, ohitura aldatu eta probatzeko gogoa ematen bintzat. Bueno, baguko ohiturari jarraituko diogu, eta zuen produktu bat saskira gehituko dugu, orain arte batzu-batzuk bildu ditugu, hemen ditugu agerian Balderlipeko Eztia, baita Arkatza Garagardoa ere, Baztango Xurie, eta zuek, zer ekarri duzuek, loterako? Bueno, ba, nik musal hamburguesak ekarri ditut, eta, bueno, hortxe saskian sartzeko, Jakoba pasako izkizue. Ba, saskira sartuko ditugu, datorren astean, augustiaren argiako produktuak ere baditugu, eta augustiaren zozketa egingo dugu, eta horretarako, zozketan parte hartzeko, Uxu eskatuko dizugu, galdera bat egin dezazun, zure gaiaren inguruan, ea, eta entzuleak erantzuna jakin ezkero, edo susmore bat izan ezkero, ba, zozketan parte hartu alizateko. Bale, ba, nire galdera da, bueno, normalean behorrek umea gauez egiten dutela, eta galdera edo erantzun beharrekoa da, zergatik? Bueno, ba, esango du, argiako zenbakira bidali beharko duzu, zergatik egiten dute... Zergatik erlitzen dira behorrak gauez, eta zenbakia 6-8-8-6-9-4-5 agian hemengo zera, parrila hotxekin ez da ongi entzun eta matxin errepikatuko duzu. Bai, noski. 6-8-8-6-9-4-5 Erantzunak bai audioz eta baita idatziz ere onartuko ditugu, eta bueno, hemen soziade bat montatu dugu baratza beharrean. Bueno, honekin... Ba, osasuna. Osasuna, eta honekin itxiko dugu. Jakin, gaurko saioa, ohiko moduan, argia.eus eta bizi baratzea plataformetan ikusgai izango duzuela, eta baita gainerako bideo podcast eta podcast plataformetan ere, eta gainentzen, badatorren astera arte, Matxin? Noixo, topa. Egon harria, lurari entzuten dion saioa.